2-3 astean gripe kasuek gora egingo dute. Hazkunde fasean dago gaitza. Atipokoa da eta aurreko urtetako portaera du aurton ere, naiz eta aurton iaz baino arinago etorri den. Pasaden urtean otsailean amaieran etorri zen eta aurten abenduan etorri da. Iparretik dator gripea, horregatik Gipuzkoan sartu da lehenengo eta Araban eta Bizkaian gero. Toki batean zein bestean gripea duenak sukarra izango du, sukar altua gainera. Sukarra, altua, 38 gradu, estula, iztarriko mina, aulesia. Gripea umeen artean zabaltzen da lehenen eta euren artean kutsatu ondoren etxekoak kutsatzen dituzte. Astero neurtzen ditu kasuak Osakidetzak, 100.000 biztanleko bataz beste hauek dira kasuak, 4 urte arteko umeetan 809, 5 eta 14 urte bitarteko neska mutikoetan 344, helduetan 255 kasu. 33 pertsona zaintza berezietan egon dira larri, arriskupeko biztanleria izan eta txertoa hartu barik egon direnak gehienak. Gu gomendatzen du urtero bezala, txertoa hartzea, komplikazioak ekiditxeko. Sintomak izan ezkero medikoaren gana joan behar, urtero bezala gripeak bere bidea egingo du eta. Nafarroan ere gogor jotzen ari da gripea. Gainezka dabiltza osasun zerbitzuak. Datu esanguratsu bat, 100%koa da erietxetakoen okupazioa. Biriketako gaitzen sailean, pneumonia asko tratatzen ari dira medikuak eta hainbat unetan zerbitzuak indartu behar izan dituzte larrialdietan. Gaixoek orduak egin dituzte noiz hartatuko zain, ume asko dago gaixorik.